Vale, claro, hori, espentsa daukadanetik. Uste dut, eta hau da, ez da baidatzeko. Zuzendaritza proiektua, uste dut, nola, una especie de programa electoral, ez? Ez elektoral, ez, a ver, asmoak dire, a ver, hori, hartzeko ardura hau, zenolako asmoa daukat gauzak ikeko, bale? Hola, ez da, gutxo gaura, hola, ez? Karo, gero ja, ez da bakarrik zuzendaritza, da eskola osoa, gero da talde osoa, eta gero, gainera, karo, hau da, nik nok egin dudan asmoa, esateko, bueno, zuzendaritza hartzen badut, olakoa da nire ideia, bale? Esatik izan dute programa, zentutxarren, baina hori da, asmoa, programa bat, asmoa edo, baina gero, errealitatea agertzen da, eta hori diagnostiko bat egin behar da, eta gero talde bat daukat, eta hori, ez parte hartzaile hori bultzatu nahi badut, hori da beste aurrera pausu da. Nik horrek ikusten dut, eta, bueno, baino, eta zentru askotan, bueno, askotan ez, baina ezagutzen dute zentru batzutan, pixkat, naztu, bueno, mezklatzen da, edo, bai, eske agian berezidu, baina uste dut, iturria ezberdina da, ez? Zuzendaritza proiektua, da hori asmo bat, esateko, bueno, hau hartzean olakoa izango zen idei nagusiak, eta nik neu holan bultzatuko nuke, eta gero ja, plan estrategikoa da, momentu honetan talde honekin dagoen egoerarekin, hau lortu behar dugu, eta holan egingo dugu. Hau ez da nik esaten dudana, baina taldearekin, hori, zeneten duguna, eto aber gai garen, ala ez, aber zenbako errekurtsoa dozkagun, ala ez, zenbako jendea, eta ez. Eta ja. Proiektuak gauzatzen dugu, talde biraderatako proiektua garako, eta hor, eta bai, bueno, eta gara, eskuntz proiektua hor barruen egun behar da, ez dago sabera, ez, joan da, baizkietua, eta baina eskuntz proiektua egun behar da. Bai, kontatu duzu hori, estrategia batzuk, ja, garatuta daudenean utzi eta beste berri batzuk. Hori gertatzen zaiguna da, irakerle horren porzentai handi bat hori. Berri zaite, digitalizazio. Etxe duzu erosoa da, eta mantentzeko urtero mantendu gara. Zergatik, eguneko ez dakizen bat, dator eta ez daki. Hori formatuen behar duzu berri, eta berri zait proiektu pilo batek, baina ezkenin behar diezu lehenkoak, zebestela urte batetik bestera, bikutara joaten zeizu dana. Ez da, gauza bat egin da, goaz beste berri bat, lehenkoak mantentzea, gehi berriak sartzea, baina zer bestiak batzen bali momentu batean, bikutara dikoa egiteko bat guztia. Bai. Bai, dagoen egoera, bakoitzak daukala legi zer da, eta, bueno, hemengo, ez dakite nondik esantu bakoitza, baina zentru batzuk daukagu arazo bat, jendea etorri nahi du, edo beste zentuetan jendea joten da, zeda leku txiki bat, edo ere txiki bat, eta oso loina da kapitalan egon, edo ere txiki baten egon, edo tamaina, edo lerroak, eta aldakorra da, eta bai. Ez nazen etorri esateko, ez, hori oso eza da, que bat, joder, una putada. Baina, hori kontura hartu behar da, eta gainera, bai, eta segurazki, horrexagatik badaukagu tresna bat erabakiak hartzeko. Eta momentu zentu zen, baina, herenik, imaginatzen dute beti plan estrategiko bat, esaten badut hitzabe edo terminau plan estrategikoa, aposta egiten dut, imaginatzen dozola, liburu lodi bat. Plan estrategiko, no creo. Hau igual ez batzuk landu dut ezarean. Bueno, Excel potolo bat. Con más... Bueno, nik imaginatzen dut, edo imaginatu nahi dut, saskibaloian erabiltzen diren bizarra horiek,
jokaldia, pon, zer egiten da gero? Txoin, borratu, eta beste jokaldi bat asmatu. Exagerazio bat da, baina egon behar da hortik gertu. Eta ez la tabla de los 10 mandamientos, hau da plan estrategikoa eta daukagun egoerarekin, euskazue hori, beste sektoretan daukate merkatu indala edo ez dakizeko. Izan behar da, tresna bat, erabakiak hartzeko. Ingartez dute esan, baina uste hori da aproposan. Momentu bakoitzan, eki behar dugu argi, zein dan eszenatokia, gauden eszenatokian, eta zena momentu behar. Edota, ez ere konparatzea Google Mapsekin. Jartzen duzu kotxean edo telefonoan noragoiaz, eta bide bat proposatzen du, gero irten bazara bide horretik, ze esaten du Google Maps. Kalkulatzen ez. Txoin, horretarako da irramenta. Hori da tresna bat, irramenta bat. Ez da liburu, ez da liburu. Esatik ados, eta bai, zaitasun horiek dauz, eta kontuan hartu da. Baina. Institutu ingo. Errekurtsoak mugatuak dira, eta proiektu berriak jartzen badugu martxan. Ez dakit, helburu berri bat dagoenean, derrigorrez jartzen badugu martxan proiektu berriak, ez dago errekurtsorik, ez dago denbora, eta zuet hori ezin dira sostenitu beti, ezin eskoa da. Bueno, zer gehiago.